Gabon, beste aste berri bat hasi dugu eta asteburura jarriko gara begira. Hain zuzen ere, igandean burutu dute lan erreformaren aurkako protesta sindikatuek haien arabera. Euskal langileak eta herritarrak ordezkatzen ez dituzten eragileak izan dira gai horren inguruko erabakiak hartu dituztenak. Entzun ditzagun jarraian, Garbina Aranburu Lab sindikatuko idazkari nagusia eta Peio Igeregiela sindikatuko negoziazio kolektiboko arduraduna. Lan erreformaren kontrako jarrera azaltzera kalera atera gara. Lan erreforma honek prekarietatea betikotzen duelako eta lan erreforma honetan, elkarrizketa sozialean adostu den honetan, ez dagoelako inolaz ere eskubide berreskuratzerik. Iruditzen zaigu erreforma honen aurka egin behar dela, kongresuan, lantokietan eta baita kalean ere. Eta egun hauetan, begirada Madrilen jarria daukagu, Madrilen egun erabakigarriak izango dira, eta zentzu horretan Euskal alderdiei eskatzen dieguna da Euskal Herriko langileen ahotsa izan daitezela kongresuan. Gure ustez, ez dago lan erreforma bat onartzerik, kaleratzen araudia, edo estatuko hitzarmenek hemen beren edukiak inposatzeko araudia aldatzerik ez badago. Eta iruditzen zaigu horregatik, ostegunean, ezezko bozka dela bozkarik eraginkorrena, lan erreformani buelta emateko eta benetazko edukiak dituen lan erreforma bat onartzeko. Benetako negozaketa bat egin nahi balu gobernuak, zerotik egingo luke negozaketa, eta EAJari eskatzen dioguna da, estatalizazioari garrantzia emateaz gain, kaleratzei ere garrantzia ematea. Gure ustez, ez dago lan erreforma bat onartzerik, kaleratzen araudia, edo estatuko hitzarmenek hemen beren edukiak inposatzeko araudia aldatzerik ez badago. Eta iruditzen zaigu horregatik, ostegunean, ezezko bozka dela bozkarik eraginkorrena, lan erreformani buelta emateko eta benetazko edukiak dituen lan erreforma bat onartzeko. Estatalizazioari aurre egin behar zaio eta negoziazio kolektiborako marko propioa defendatu behar da. Eskatzen dieguna da Euskal Herriko langileen ahotsa izan daitezela kongresuan. Lan erreforma honi ezezko argi bat eman behar zaio. Gaia azaldatuz, Bilboko Begoñako hilerrian, Tomas Rubin Marin Gudariaren gorpuzkiak berreskuratu dituzte gogora institutuaren arabera, 36ko gerran, eta ondorengo urteetan hildako 60 lagun daude hilerri hartan lurperatuta egeltzeroa ofizioz, Eusko Abertzale ekintzarekin jo zuen frontera 31 urterekin haren gorpua, Bilboko Begoñako hilerrira eraman zuten, baina haren zenidek ez dute orain arte jakin zehazkin non zegoen lurperatuta. Rubin familia honen historia horrekin, gure lana, Arantzadi, Gogora eta Eusko Jaurlaritzak egiten duguna zentzu osoa hartzen du. Gerra zibilean desagertutakoak berreskuratzea eta kendo zituen duintasuna itzultzea gure bete beharra dela uste dugu. Hortik dator Begoñako argia proiektua, zeren bere oroitzapenaren argia beti egongo da piztuta. Bestaldetik, burujabetza nahian nazio arteratzeko 300 bat gailur argiztatuko dituzte gure eskuk eta Kataluniako plataforma ugarik mobilizazio bat prestatu dute uztailaren 2 Pirineoetara igota, herri gogo aktibatzea eta burujabetzarako prozesu bat abiatzea da asmoa. Ikuste azpimarratu behar dira elementu batzuk, eta bat da garrantzitsuena Katalanaekin batera elkartasunetik elkarlanera pasatzen garela, eta jauzi estrategikoa da guretzat. Baita be, Pirineoak argiztatzea, helburua izaki, gure helburua handiagoa da, gure helburua 8.000-koa da, gure helburua da prozesu soberanista bat martxan jartzea, eta alde hortatik, gure Euskal Herri tarroi dagozkigun 115 bat mendi argistatzeaz gain, nahi duguna da aldi berean
200 herritik gora ere aktibatzea. Aktibazio horretan ere denok katebegi izan gaitezen abian jarri nahi dugun prozesu horren euskarri gisa. Herritarren borondatea entzun eta errespeta dadin eskatzen dugu. Ez gehiago, baino ez da gutxiago ere. Lurralde bateko herritarren gehiengoak estatu berri bat sortzea hautatuz gero, posible izan behar da, herri borondate demokratiko hori bururaino eramatean. Democràcia eta askatasun kontu bada. També d'aquest Pirineu que ens agermana, que ens demostra també la força de la natura i del poble arrelat, també doncs, amb les seves senyes d'identitat com són les muntanyes, dir-vos que compteu amb nosaltres, que hi som la gent d'Òmnium una vegada més, que us felicitem de tot cor per aquesta brillant iniciativa que ja esteu duent a terme aquests anys i que per tant doncs, esperem poder-nos trobar per les muntanyes dels nostres països. Una abraçada ben forta i sempre endavant. Espedizioa prestatzeko unea da, jaun eta andreok, bidea ibiliz egiten delako. Beraz, har dezagun bidea. Bestetik, pandemiaren bilakaerari buruzko datuak eman berri dituzte Hego Euskal Herriko osasun agintariek eta Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan COVID-aren aurkako neurri murriztaileak otsailaren 13 arte luzatzea erabaki zuen labik aurreko ostiralean. Horrez gain, oraindik ikusteke dago zer gertatuko den COVID ziurtagiriarekin. Beste 2 astez luzatuko dituzte neurri murriztaileak, abenduan ezarritako neurri murriztaileak, otsailaren 13 arte mantendu nahi dituzte, labiren bileran adostu zuten bezala, naiz eta osasun egoera egonkortzen ari den. Gotzone Sagarduiz osasuneko sailburuak prentsaoharra eman zuen ostiralean eta hauek izango dira indarrean mantendu nahi dituzten neurri nagusiak. Beranduen, ordu batetan itxiko dira merkataritza, gizarte eta kultura jarduera guztiak. Lurralde historikoak baino eremu txikiagoko garraio publikoei abiatzeko azken ordu hau ezarriko zaie, gaurko ordu biak. 160ko edukiera muga ezartzen da mota guztietako establezimentu eta barrualdeko esparruetan. Gizarte, kultura edo kirol ekitaldietarako esparruetan gehienez ere 600 pertsona bildu ahal izango dira barrualdean eta 800 kanporaldean. Debekatu egiten da zutik konsumitzea eta mahai bakoitzeko edo mahai multzo bakoitzeko bezero taldeak gehienez ere 10 lagunera mugatzen dira. Ikusteke dago oraindik COVID ziurtagiriarekin zer gertatuko den. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak bere derrigortasuna mantendu nahi du, esan bezala, otsailaren 13 arte, eta horretarako baimena eskatu dio dagoeneko Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiari. Horrez gain, ziurtagiria espazio gehiagotara zabaldu nahi du ere, besteak beste turismoaren sektorera eta joko aretoetara. Indarraldia gaur arte zegoen ezarrita, baina epaitegien erabakia astearterako espero da. Ondorioz, ordu batzuetako hutsune legala izango da. Bestalde, Nafarroan ere COVID ziurtagiria aurkezteko derrigortasunari eutsi dio Maria Txibiteren gobernuak. Ipare Euskal Herrian aurreko astetik indarrean da txertaketa ziurtagiria. Ipar Euskal Herrian berriz eta osasun berriekin jarraituz Euskal Laborarien Sindikatuaren deiari jarraiki 100 lagun atera dira kalera urtarrilaren 29an hegazti gripearen aurrean hartzen ari diren neurriak salatu eta arazoa industrializazio ereduan dagoela ohartarazteko. Bueltan da hegazti gripea Ipar Euskal Herrian. Egoeraren aurrean Frantziako gobernuak milaka ATE prebentzio ziltzeko erabakia hartu du. Hala nola Loitzune Oiergin bete aitzina etxaldeko 1100 ATE hil zituzten pasaden ostegunean. Bertako laborariekin izan gara. Gure ekoizpenaren erdia galdu dugu, atzo 1000 ATE hil dituzte. Guretako kasik 100.000 euro dira. Beraz, pentsa, kalteak ikaragarriak dira. Frantziako hego-mendebaldean jada 2 milioi ATE hil dituzte prebentzioz, eta hurrengo asteetan gehiago hiltzeko agindua emana du gobernuak.
Hain justu urtero errepikatzen den sakrifikatze politika kritikatzen dute Euskal Herriko laborariek. Horrek ez duela hegazti gripea urtero edatzea saiesten gogorarazi dute, eta benetako arazoa etxaldean industrializazioa dela ziurtatu dute. Kontua da sail industrialeko hazkuntzan toki itxietan milaka eta milaka ahate dituztela pilatuta, eta garraioan eritasuna joaten dela diote etxalde batetik bestera. Izan ere ahateak lau fase ezberdinetatik igarotzen dira. Etxalde batean sortzen dira, beste batera eramaten dituzte aztera, beste hirugarren batera galkatzera eta azkenik laugarren batean hiltzen dituzte. Julen Perezek esan digu hegazti griparen kutsatzea garraioen bidez edatzen dela gehien bat etxaldez etxalde garraiatzerakoan. Biktimak irazin eta sail industrialak eritasuna sartzen du, edatzen du eta gure etxaldeak kutsatzen ditu. Eta guk nahi baitugu nahi bezala lanean ari izan kabala kanpoan hasiz, legez kontra gira, eta bigarren ordeoltan ere berriz makila ukaldia biltzen dugu, makila kolpio bat biltzen dugu, ahateak hiltzen dituztelarik ez baitugu derretxo indemnizazionak ukaitea. Bete aitzina etxaldearen kasuan lau faseak etxaldean bertan egiten dituzte, eta horregatik etxalde txikietarako beste legedi bat eskatzen dute. Egun, sail industrial batek irriskoak sortzen ditu, legedia araberan plantan emana da, baina ez da untsa funtzionatzen. Guk aspalditik galde egiten duguna estatuari eta gure lekuko prefetari da hazkuntza bakots, izan gure bezala etxeko izleak edo sail industrialean, irriskoan neurtzea, irrisko sanitarioan neurtzea eta araberako legedia bat plantan emaitia. Testu inguru honetan asteburuan 1000 gora lagun bildu dira Donapaleun, hegazti gripa dela eta ahate ahazlei babesa erakusteko. Sail industriala salatu eta Frantziako estatuko administrazioaren jarrera deitoratu dute. Bien bitartean herritar kolektibo baten sorrera iragarri dute, elkarren artean antolatu eta administrazioaren hiltze prebentiboak oztopatzeko. Bestetik eta ingurumena eta natura erdigunean izan da, ehunka herritar batu dira SOS baserriak lelopean Laudion eginiko mobilizazioan udal hildegiaren itxieraren aurka izan ere, pasaden astean ekin diote azpiegitura usteari asko udan itzi zuten hildegia eta udazkenean jakinarazi zuen Laudioko udalak ez zuela azpiegitura berriz irekiko ordutik hona, hainbat mobilizazio egin dituzte eskualdeko abeltzainek hildegia ez itzi, plataforman bilduta. Oraindik hiltegi barik gauzela, aldean arazo asko dauzela, ez dela bakarrik lehenengo sektorea edo abeltzainen arazoa, baizik eta herritarren arazoa ere, bertoko elikadurari ere eragiten dion arazo bat da, ez? Ez daukula infrastrukturarik, eta bueno, azaldu apurbet indogu, zelango borrokaroan dugun orain arte, zelan ateak itxite topatu dugu zen udaletxean aldetik eta hor blokeatu egin da hauzia, bai, bueno, gupetzetan dugu ondo badaula bidea egiteko, ez? Gaur ere jendeari helarazi gure izan dutzegu, bueno, zelan badago zainbat eragile eta hainbat alderdi ere eta proiektu barri bat egitearen alde, eta orain indarrak eta horretan gure guz jarri, ez? Eguerdiko magazinean berriz iratze Arriola, udalerriko alkatea izan dugu, gonbidatu nagusi gisa, Bilboko Bizkaia-Ur patzuergoak, Busturialdeko patzuergoa bere sarean sartzea, erabaki zuen 2021 garren urteko azken batzar nagusian horrek, Busturialdeko Ur patzuergoaren privatizazioak suposatzen du, eta beraz, oinarrizko baliabide bat kudeatzeko aukera kentzen dio herriari izan ere. Horren arira, orain gutxi monopolia estreinatu da, Bizkaiko uraren kudeak eta kontrolatzeko trama jorratzen duen lehen kazetaritza dokumentala. Bilbao Bizkaia kudeatzen du lurraldearen ehuneko 80, edo iaia 90, eta Bilbao Bizkaiak funtzionatzen du azpikontrata handien bidez, eta azpikontrata horriek ez dira enpresa txikiak, dira multinazional handiak, Suez, Acciona, hau da, beste leku batzuetan, uraren privatizazioetan kalte handiak egin dituzten entrepresak dira, eta horien esku dago kudeaketa neurri handi batean. Kultura arlora jauzi egin da, Bilboko udalak eta euskaltzaleen topaguneak antolatuta ikusi eta ikasi, programaren aurtengo edizioa jarriko da martxan otsailaren 3an Bilboko haurrak, aisialdian euskaraz goza desatela du helburu programak eta horretarako eskaintza zabala eskainiko dute.
Urtero bezala ikusi eta ikasi programa eskainiko dute Bilboko udalak eta euskaltzaleen topaguneak Bizkaiko hiriburuko haur eta familientzat. Zer moduz? Amentxe, paprez, eta ber zer daukagun oinguan. Oinguan Marijaia etorri zaigu bizitan. Ikusi eta ikasi programaren bitartez Bilboko udalak euskararen erabileran urratsak eman nahi ditu. Euskara aisialdia eta gozamenarekin uztartuz. 3 ataletan banatutako eskaintza zabala eskainiko du aurtengo programak, zuzeneko saio zein online izango diren ekintzekin. Aurrez aurreko ekitaldi horiek hiriko hainbat espaziotan garatuko dira. Alde batetik ikusi eta ikasi familian izenekoan, 4 eta 8 urte bitarteko aurrei zuzendutako ikuskizun eta tailer ugari antolatu dituzte, zeinetarako izena eman beharko duten bertaratu nahi dutenek. Urtarrilaren 17an zabaldu zuen epea udalak ikusitaikasi.eus atarian, eta urtarrilaren 31 da horretarako azken eguna. Ikusi eta ikasi lagun artean atalaren bitartez aldiz 8 eta 10 urte bitarteko gaztetxoei zabalduko zaie programan parte hartzeko aukera. Horretan, papiroflexia, sukaldaritza edota oreka tailerrak izango dituzte eskura aurrek besteak beste. Atal honetan ere izen ematea derrigorrezkoa izango da. Azkenik, etxetik une oro gozatzeko aukera izango da ere online atalean. Eskulanak egiteko 5 tailer eta dantza saio bat dituzte gazteek programaren web atarian. Ikusi eta ikasi. Saio guztien informazioa eta izen ematea, esan bezala ikusietaikasi.eus atarian jarri dituzte eskura, eta ekintzako otsailaren 3an hasi eta apirilaren 27 arte ospatuko dira. Albistegiarekin amaitzeko, orain dela markada bat, haur eta gazteen transexualitatea etzen soilik ikusezina, pentsa ezina ere bazen 7 urtetan naizen elkarteak ikusgarri eta garrantzitsuagoa dena pentsagairi egitea lortu egin du, sariak banatuz eta abestia eta bideoklipa estreinatuz ospatu du ekitaldi jendetsu batean. Goza ezazue bideoa eta bueltan elkarrizketa izango dugu gurean, orain arte. Aitzole Araneta, Jose Luis Quintas, Ana Martínez eta Elasar Lehersundi saritu ditu naizen adingabe transexualen familien elkarteak eta ipuinetan ez bezala bideoklipa estreinatuz ospatu dute 7. urte hurrena. Ikusten gaituzuela ikusi nahi dugu lelopean ospatutako ekitaldian egin zuen elkarteak sari banaketa zein bideoaren aurkezpena. Larun batean Gasteizeko Europa jauregian. 2015an jaio zen elkartea, Krisaleis izenpean, eta 2019an egin zuten izen aldaketan naizen izatera igaroz. Larun bateko ekitaldian, elkartearen bideari erreparatu zioten, Beaseber bozeramaileak gidatuta, baina aurrera begira ere jarri ziren, oraindik geratzen den lan guztia nabarmenduz. Baina lan handia dugu oraindik, eskola jazarpena, erasoak, osasun arreta okerra, denak oinarri berdina dauka, ez jakintasuna. Horregatik jarraituko dugu gure seme-alaben errealitatea ikusgarri egiten, euren eskubideak aldarrikatzen eta aniztasuna baloretzat duen gizarte baten eraikuntzan lanean. Aitzole Araneta emakume heldu transexuala, Jose Luis Quintas Lakuako osasun sailburuordea, eta Ekail Lertzundi bere buruaz beste egin zuen gazte transexualaren guraso Anne Martínez eta Elasar Lertzundi saritu ditu elkarteak aipatutako ekitaldi horretan. Bakoitzak beretik, gazte transexualen ikusgarritasunari laguntzeko egin duten lana goraipatuz. Halaber, Popatik taldeak sortutako ipuinetan ez bezala kantua eta bideoklipa aurkeztu zuen ekitaldian, eta taldearen beraren kontzertu laburra, magia ikuskizuna eta beste hainbat bildu zituen emanaldiak. Duela urte eskasi ikus ezina zena ikusgarri bihurtzeko borroka horretan. Baina orain nire bihotza ikusten duzue, eta badakizuen neska naizela. Zaldibarko zabortegiak itzita behar zuela ondorioztatu dute perituek, Luizia. Zergatik gertatu zen argitu dute Espainiako gobernuko CEDEX esperimentu zentroko peritu txostenean. Horrek agerian utzi ditu kudeaketan egindako akatzak eta kontrolik eza. Horren inguruan aritzeko, gurekin dugu gaurkoan bandearen bestalboan ere, Janire Lazkano, Zaldibar argitu plataformako kidea, Gabon Janire.
Gabon. Zaldibarko zabortegia eraitzi, eta bilangile, Joaquin Beltran eta Alberto Soroluze lurperatu zituztenetik 2 urte bete baino egun gutxira. Adituek egindako txosten berrien arabera, elur jauzia horrekus zitekeen eta Berter Recycling enpresa kudeatzailearen erantzukizuna da. Bai, bueno, txosten hori ontxe jaso dugu, eta erantzukizuna Berter Recyclingena dala jakinekoa da, ez? Bera dalako guztiatzen daben enpresa arduraduna. Baina baita arduratzen gaitu bueno, publikoki, kontrol publiko falta, eta hori txosten horretan agerikoa izan da, eta bueno, posten gaitu behintzat, entidade, esan dizagun hola independiente batek, txosten baten gauza honek hain argi jaso izanak. Bai, esan bezala horrengo astean izan ere otsailak 6an, Zaldibarko hondamendiaren 2. urteurrena izango da. Nola deskribatuko zenituzkete 2 urte hauek? Egisa zan da, eta ontxe, hola, pentsatzen jarritxa, otzikaria emoten daben gertakari bat izan zen. Lehen egunak oso kaotikoak izan zian, informazio desberdin asko jasotzen ginuan, bai, hasierako arbola batzu jauzi ziala eta AP 8 itxin behar izan zebela, eta handik ordu batzutara, bazela bi bihargin horrek, lur jauzi horrek harrapauta gelditu zianan, notiziak danok asaldatu gintzuan. Urrengo egunak eta lehenengo aste horrek izan zian oso intensuak, zabortegi horrek zu hartu zeban, dioxina, furanuen esan eixak ezagutu ginoazen gure ingurutan, eta oso egun ilunak, aste ilunak eta hilabete ilunak bezala gogoratzen ditut. Hasieran arduradun politikoen ikusteot zeukan garrantziak esiala, eta poliki ikusi izan benetako desastre ekologiko bat eta humano bat gertatu zala horrez. Gero poliki gure herrixetan hasi ginen antolatzen, herritar mordo bat elkartu ginen Zaldibarra argitu plataformetan, bai Eibarren, Zaldibarren, Ermuan, Maiabian, Elgetan eta baita Markina eta Zaian be. Eta, mobilizazioetan da oso potente baten sartu ginen. Gero etorri zen pandemia hau, eta pixkate etxian konfinauta, eta gure lan jardunak asko aldatu behar izan ginua zen, baina aurrera jarraitu dugu gure aldarrikapenekin, eta hori 2 urte hauetako zerbait positiboa ateratzekotan, geldituko nintzen, konturatu gazela herritarrak batzen gazenean, eta aldarrikapen komun batzuk adosteko gai gazenean, noraino heldu algazen. Bai, eta beste berri hon bat jaso egin genuen aurreko astean, Europako Parlamentuko eskaera batzordeak Zaldibarko zabortegiaren erorketari buruzko informazioa gehiago eskatu die Euskal Autonomia Erkidegoko agindariei eta Europako batzordeari, izan ere Zaldibar argitu plataforma, zuek eta ekologistak martzanekin batera aurkezutako eskaeraren ondorioa, ezta? Hori da azkenean gure jardunian indogun beste lan bat, eta esan duzu bezala ekologista martxanekin eta Ermuko San Lorentzoko auzokidiekin batera, Zaldibarko auzi hau argitzeko beste urratxo bat izan zen, eta ingenuan eskari bat Europara jakiteko ia Europako zabortegien eta hondakinen kudeaketan inguruko legedixia Zaldibarren bete da edo ez. Hor itxitzat emoten zen, hor Eusko Jaurlaritzak pasau omen zituan bere txostenak eta itxitzat bezala emon zen gaixa, eta benetan posten gaitu, batzorde horrek, eskaerari isen batzorde horrek, berriro gaixa hartu, eta ez izateko txosten truke soil bat, berriro gaixa zabaldu, eta ikerketa bat zabaltzeko eskari hori egin izana. Guk begionez hartzen dugu beti, auzi hau argitzeko bidian, lagungarri dan edozein pausu noski. Konta iguzu nire nolakoa izan den bai Berter Recycling enpresa eta bai Eusko Jaurlaritzaren jarrera, afera honetan? Azkenean Berter Recycling enpresa pribatu bada, eta argi dagoen bezala interes pribatuak defenditzen ditu ez. Bai, harrigarria edo itxejakula hasiera baten esan zebela justiziakin kolaboratzeko eta elkar laguntzeko prestutasun osua zeukela, eta oin hilabete eskaz Durangoko auzitegian deklarau zebenean,
ez deklaratzeko eskubidera hobatu izana, ez? Eusko Jaurlaritzaren jarrera gaitxik galdetzen dozunean, fase desberdin asko bizi izan dugu 2 urte hauetan, 2 urte oso luziak diaz, eta azpimarratuko genuke jarrera demokratiko eza, ez? Hasierako egun horretan zaborte gisa amildu zanean, lehendakarixak berak esan zeban, ez? Twitter kanpaina bategaitxik bentsat eze bala hitza hartuko edo Zaldibarren inguruko deklarazio horiek egingo. Hori 2020ko otsailean. Gero pandemia dela eta ez dela, asko teknifikau zan edo eman zian deklarazioak izan zian oso teknikoak, Arriolak berak eman zitunak parlamentuan. Eta gero salatu nahi duguna da, erantzukizunak argitzeko daken baliabideak erabili ez izana. Horre Eusko Jaurlaritzan eskatu zan ikerketa batzorde bat martxan jartzeko, eta esan zeben ez dela momentua, ez? Bilaketa lanak eta erreskate taldiak lanian zebizelako eta martxan zebilako. Eta jakin nahiko ginuke, noiz daken asmoa, ikerketa batzorde hori martxan ipini, edo euren esku dagozen baliabideak martxan jartzeko Zaldibarko auzi guztia hau argitzeko bidean. Bai, bestetik kasuak bildo izan ditu estalde batetik, langileen eskubideen aurkako delitua hori, zen bidetan edo nola dago bidea? Bai, hori nahiko korapilatxua izan da, hasieran 2 auzibidetan banatuta zoian epaiketa hau, langileen kontrako delituana eta ingurumenan kontrako delituana. Eta bapatian 2 auzibide horrek batu inzian, gu aurkeztu ginean akusazio partikular bezala Euskal Herriko eskubide sozialen kartakin, auzibide bakarra zan, gero berriro bitan banatu zan, eta horrera baki ginean, bixetan akusazio partikular moduan jardongo gineala. Langileen kontrakoa itxitzat emon zan oindala hilabete batzuk, eta instrukzio fasean dago ingurumenan kontrako delituena. Bai, zuke horren inguruen komentatu duzu zehoz ere hasieran, baina hilabete honetako 23an ekitali bat antolatu zenuten, bertsoak, musika eta antzerkia aldarrikapena lagunduz. Zuke esan duzun bezala herriaren babesa eta laguntza ezinbestekoa izan da prozesu honetan, ezta? Hori da, 2020ko otsaian 6 esango nuke izan dela ezinbestekoa herritarrek emandozkoen erantzuna. Azkenean jakin dugu, nik uste jakin dugula herritarrek zeuken haserre eta aldarrikatu behar hori bateratzen. Lehenengo egunetan milaka herritar batu egiten kalietan, aldarrikapen komun batzuk ezarri genua zen, pandemia etorri zen, etxian itxi gintzuen eta berdin jarraitu ginuan izan balkoietatik, izan lora eskaintzak eginez, izan omenaldixak herri einaz, baina jarraitu dugu indar horrekin. Eta egisa da, iaz lagundu argitzen kanpaina hori atara ginuan martxan jarri zen. Hori esatia izan zala epaiketa honetan pertsonatu alizateko. Claro, epaiketa batek azkenean gastuak dazka, eta apustu eginuan akusazio partikular izan behar ginela, uste dugulako azkenean herritarren interesak eta interes publikoak defenditu behar diazela eta gu horretarako ezinbesteko tresna ginela, eta hor zabaldu ginuan diru-bilketa kanpaina bat. Eta esan duzun bezala lagundu argitzen ekitaldi kulturala, Euskal Herriko dozenaka artistak izan dantzari, izan bertsolari, izan aktore, izan marraskilari lagundu gintzuen, eta ekitaldi zoragarri bat urten zen, 100 herritarrek gozatu ahal izan ginuana. Eta horri eskerbe, gaur egon akusazio hori aurrera doiana. Eta zuen ustez, Janire, horrelako kasu batek etorkizunean gauzak aldatzea lortu dezake, edo lagundu behintzat? Tristia da, holako gertakari bat pasau biharra zerbait aldatzen hasteko, eta tristiagoa da, horrelako zerbait gertatuta ezer aldatu ez izana, ez? Uste dugu hondakinen kudeaketan egiteko asko dagola, alde bakarrez, herritarrekin adostuta eta Euskal gizarte honei galdetu biajakola, ez? Zer nahi dugu
zer sortzen dugu eta nola kudeatu behar da hau. Baina ezin diala izan alde bakartasunez hartutako erabakixak eta sortutako infraestrukturak. Da uste dugu, horrek balio bizkula Zaldibarren gertatutakoak neurri berrixak hartzeko, ausartak izateko horretan, eta bermiak emateko herritarrei horrelako hondamendi bat berriro inoiz gertatu ez dadin. Eta albaldin bada, gauzak hobeto itzen hasteko. Eta amaitzeko eta etorkizunera begira, zein izango da edo izan beharko litzateke hurrengo pausua? Gure hurrengo pausua oso epe motzera begira dakau, domeka honetan dakau, 2 urte beteko dira Zaldibarko hondamendisa gertatu zanetik, Joakin eta Alberto euren bizitzak angelditzu zianetik, eta egun horretarako, otsailean 6-rako, domekia, aldaketaldiakin batera daukagu prestatuta ekitaldi bat Ermuan, eta manifestazio bat urtengo da Eitzagara, hondamendiko zona zero edo epizentro horretara, martxa o manifestazio bat izango da, eta gero Zaldibarra argitutik Eitzagan bertan antolatu dugu ekitaldi bat. Xumia, polita eta beti bezala indarrez eta maitasunez beteta. Alberto eta Joakin gogoratzeko, gertatu dana ahantzuran erortzen ez lagatzeko, erantzukizunak eskatzen jarraitzeko, egisa eta justizia nahi dugula esateko, eta noski babesa eskaintzeko. Besterik gabe, Janire, mila esker gurekin tarte hau pasatzeagatik eta nondinorako horiek azaltzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta animo. Eskerrik asko, bardin. Eta zuek ez mugitu, Jarraian Fermintxo Zabaltza idazleari egindako elkarrizketatzoa eta bueltan sorazaldiari irekiko diogu atea, ez galdu. Liburu hau saiakera bat da, Leslie Feinbergen saiakera bat, famatuena, borrokalari transgeneroak du izena, eta gutxi gora bera egiten du halako historia ez osatu bat, transpersonei buruz historian eta munduan. Leslie Feinbergek definitzen zuen bere burua, esan ez zela lesbiana, emakumea lesbiana, marimutila, transa, judu sekularra, antifascista, komunista, eta, Leslie jaio zen Estatu Batuetan, bere biziaren parte handi bat bizi izan zuen New Yorkeko estatuan, eta, oso txikitatik bere hitzetan esan du oso neska maskulinoa zela, eta, nera bazaroan ikusi zuen emakumeak zituela gustoko, eta, hortaz aparte, militante bat zen, militante politiko bat, munduko langileen alderdiko kidea da zen, eta hainbat saiakerak ditu politikan, eta beti ibili da lanean, ez bakarrik LGTB arloan, baizik eta bere alderdi komunistaren barnean, kolonialismoaren kontra, beltzen eskubideen alde, emakumeen eskubideen alde. Esan duan bezala, berak ez du lortu eta ez zuen egin nahi ez da ere transen erabateko historia osoa eta kultura guztietan, hori oso lan zaila da, baina hala ere bizi guziko, berak esan du, liburu hau dela bere bizi guziaren emaitza, bizi guzia eman zuen dokumentatzen, berak bere bizipenetatik abiatuta, pentsatu zuen, ni bezalako gehiago izan dira historian zehar, edo bakarra naiz, edo bakarra gara, garai hontakoak eta Estatu Batuetakoak, eta hasi zen ikertzen, eta ikusi zuen, bazirela transak, beti danik, historia guztian zehar, eta kultura guztietan, bazirela lekukotasunak, eta orduan ibili zen biltzen, argazkiak, dokumentuak, testigantzak, eta nolabait hori den, horren nolabaiteko laburpen bat edo, ez dakite, liburu hau da. Bai, liburu hau irakurritan ikuste dut, igual Estatu Batuekin alderatuz, transmugimendua, ez dakit behar bada, 20-25 urteko atzerapenean ez doala. Eta bai, ez dakit, nik uste dut oso gaurko gaiak agertzen dituela. Eta adibidez, batzutan
ezkerreko eta feminismoko eragile batzuen artean sortzen duen ezin egona eta horrein gertatzen ari da, estatu batuetan horrein dela 25 urte gertatzen ari zena. Ezin dizut esan, biak oso desberdina dira. Bata novela, nik uste dut historiak eramaten zaituela, baina bestalde, igual irakurleak kutsatuko ditut, baina izugarri gogorra da novela, Marimutila handi baten blusa. Eta saiakera berriz, ez zaitu harrapatzen novela batek bezala, baina ez da sekulako drama, kasi netako pozgarria da, hemen kontaktzen dituen gauzak ezagutzea, kasi gauza pozgarri bada, esperantza ematen du, eta ez dakit, oso liburu desberdina dira, baina biak asko gustatu zitzaizkidan. Nik lehenik saiakera irakurri nuen, eta ondoren novela. Ideia ez dakit komertziala izan zen esan, Leslieren liburuak euskaratu behar ditut. Eta pentsatu nuen, segurazki saltzeko errazagoa izanen da novela, eta orduan lehenik novela egin nuen. Katakraki eskerrak eman behar dizkiot, onartu zuelako argitaratzea. Eta pentsatu nuen, novela, segurazki novelak arrakasta handiagoa izanen du, eta ja behin egilea ezagututa, errazagoa sartuko da saiakera, eta ez dakit, hola izan zen. Ea bere liburu gehiago zuzen duzun, eta nire esker. Eskerrik asko zuei. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun. Bat izan, Amaika egin. Gabon berriro bagaude gaurko solazaldian, gaurkoan ere pantearen beste alboan dugu Itzar Castillo eta Carlos Renedo, Gabon. Gabon. Bai, Gabon. Eta lehenengo gaia jorratuko du jarraian, izan ere gazteen osasun mentalari erreparatuko diogu. 2 urte dira pandemia hasi zenetik, dudarik gabe, horrek astindua ekarri digu emozionalki eta psikologikoki, neurriak gora eta bera. Ezjakintasuna nagusi izaten ari da hainbat esparrutan. Idoia Madarieta, psikologoarekin aztertu dugu egoera. Batez be, nerabezaru garaize da, euren identitate eta euren personalidadie hobeto garatzeko sasoi oso importanti, ezta? Eta horreaz lotute be bai, gaztiek pentso bidabe euren etorkizunien. Baina zer da pasau dana? Derrepenti menek pandemizionek ekarri dau etendura bat, moztu jau, euren prozesu psikologiko ebe bai, ezta? Eta orduan, guk hemen konsultan ikusten dugu gaztiek bizi zendaben antsiedadie, depresio puntu bat, ziurgabetasunen, ez dauke errez, baina murrizketa sozialak batez be, eta etorkizunari buruzko ezjakintasun guzti horrek eduki dau eragin nabarmena. Ziurgabetasuna hitz egin dugu, baina zein lotura du horrek lan munduarekin, adibidez, Carlos, prekarietatearekin, presioen etengabeko igoerarekin?
Bai, nik uste justo pandemia honekin prekarietatea areagotu dela, gehiago gazte esparruan, eta prezio igoera, atera da datua, ez? Bataz besteko IPC-ren igoera izan da 6,5, horrek esan nahi du, ari garela, ez badugu igotzen, soldatak ez badia igotzen, ari gara dirua galtzen, hau da, soldata berdinarekin asko ez gutxiago erosean dugu, eta ere ikusten da ez nola igo dira oinarrizko produktuak bizitzeko. Juten garen supermerkatuan ikusten dugu prezioak gola egin dutela. Nahiko kezgarria da pandemia honekin pobreagoak direla, prekariagoak direla, eta ez dugu bera egin. Bai, Izar? Bai, Carlosek dinorarekin bat, ikusten ari gara zelan azken finean, alde batetik, nire ustez, eta bai ikusi den moduan, osasun mentala beti izan da, Osakidetzan esango genukena, arreba txikia. Askotan sartzea zera listetan, oso zerrenda luzeak egozan, bai haurtzaroan, bai nera bezaroan, eta, helduen kasuan bebai, eta ikusten dugu nola bakarrik dau, unitate espezifiko batzuk, baina ez gabe heltzen, eta gero bai ez dago ohitura, psikologora joateko edo psikiatra joateko, ze beti soramenarekin lotu egiten da, terapia baten lotuta baino. Orduan, gertatzen dena da, pandemiak arrakala hori sakonduen duela, gertatzen dena da, gainera, gazten, eta berba egiten dugu ja, lan munduan, edo sartu edo saiatu direnak, ez daukatela inolako independentzia ekonomikorik, adibidez, bere bizitza proiektuak aurrera eroateko. Berba egiten dugunean, duintasunez berba egiteari buruz, beharrezkoa da soldata duin bat izatea, zu jakitea, egunerokotasunerako behar dituzun euroak aldituzula lortu hilean behin, eta ez bakarrik 15 arte eta gero soberan dekozula hile osoa eta ez dekozula dirurik adibidez ordaintzeko. Horren zer gertatzen da, pandemiarekin bat, hau areagotu egin da, daude nabarmen, nerabezaroen artean buruarekin beste egiteak, igo da pilo bat, ematen dago eta hau da isiltasun menpe dagoen zeo zer, eta ez dakigu noraino helduko garen. Pasaren egunean ikusi negan tuit bat, ari bazala eta oso mingarria izan zen, 6 urteko umetxo bat, bai nerabezaroetaz gaudela berba egiten, baina azken finean, eta badaukagu 6 urteko umeak iaia bere bizitza erdia bizi dabe pandemia baten menpe. Eta horretan ez gaude, edo poterea daukienok ematen dago ez daukatela inolako erantzunkizunik. Eta umetxo bat, kontatzen zegoan zelan bere ama, positibo eman da, hasi izan oihuketan eta korriketan bere, baina itzelezko beldurragaz, joan zala bere logelara, esanez, inortek daita mesedeze ikutu, kontagiosoa naizela, hilko naizel, lako gauzak, entzutea, 6 urteko ume batengan, nik uste dute, plantamentu potenteak egin beharko liratekela osasun mentalaren inguruan. Ja, ahaztuta bazegoan, pandemia aurretik, pandemiarekin izan da, hemen ez da ezer gertatzen, eta azkenean adituak esan duena. Antsietatea, nagusiok pairatu duguna, lo ezinik, badau alkoholarekin eta hainbat drogekin lotutako osasun mentalaren areagotze horrek, adibidez, eta pilo bat gauza, balde batera guzten ari dela eta benetan oso kezkarragarria direnak.
Bai, zuk orain izarre psikologoa aipatu egin duzu. Zer gertatzen da, beste aldetik, osasungintza publikoan adibidez, psikologora jateko zailtasunak daudela. Itxaron zerrenda luzeak, itzorduetarako atzerapenak, horre bai, zeo zer aldatu beharko luk, ezta? Bueno, Nola psikoa? Bota. Bota, Carlos. Ni bakit punto psikologarekin, lehenengoa dela, zuk esan duzun moduan, oraindik ez dagoela osasun unibertsalen barruan, hori nik uste dauden kasua, hori da ez bakarrik itxaron zerrenda, baizik eta oraindik hori ez dugula ulertzen osasun mentala osasun parte bat moduan, ematen du medikura jumargela bakarrik arazo fisiko bat daukagunean, medikoa esaten duenean, mediko publikura, baina osasun mentalak ez daudela, ez dago hor sartuta eta gainera ez dago modu preventiboan ez ditugu lantzen gure jendartean eta bigarrena izarrek esan duena, estigma dena. Horrendik gaur egun onartzea, publikoki onartzea, mentalki arazoa bat bakagula, egoera honek ere sortzen digula antsietatea, behar dugula espezialista baten laguntza, hainbat esparrutan ez dago ondo ikusita edo estigma puntu bat dauka eta argita garbi segurazki laguntza eskatzen dutenak laguntza behar dutenak baina askoz gutxiago dira. Itxaron zerrenak luzeak baldin badira eta segurazki informazio faltagatik egongo dien kasuak tratatu barik eta gazten kasuan modu preventiboan landu barik asko izango dira. Eta izarrek ere apuntatu du, nik uste dute gaztea badela kolektibo bereziki kaltetuta ez, pandemia honetan aurrekoan lagunekin esaten genuen. Oso gogorra izan behar dela, bi urte hauek bizitzea gaztaroan, onartu duguna, harremanak egiteko zailtasunak, trabak, kontrolak, ordutegiak, arauak, antzetea, baina baita ere, umei begira, oso gogorra izan behar dela, kulturalitatea, ikustea ez, gelan ematen dienean kontagioak konfinamendua zintzen dela, eta zu izan bazara horren kontagiatuta dagoen ume bat, ez dakit oso ondo zenolako eragina izango duen, zenolako sentipenak sortuko diren zu izan zarenean ezakit nola esan, baina kulpabilitate sentsazioak egongo dira eta lako kasuistika asko egongo dira eta uste dute oraindik ez dugula ikusten bakarrik izeber hori garela ikusten, baina honen azpian egongo dira kasu asko eta egoera larri asko. Bai, ni Carlosek esan dauanari lotuko niokela bebai zelan gobernutik gainera gazteen eremua kriminalizatu egin da, guztiz. Osea, eurak daukate pandemiaren ematen du izan dutela edo jarraitzen dutela izaten pandemiaren erantzunkizun gehiena. Honekin bat, gero, zer gertatzen da, berak oso ondo esaten duen moduan, ez deko osasun gisa edo itura moduan preventibotik jarraitzea, baizik eta gertatzen dena da, azkenean osasuna karrerantz doianean paliatiboki saiatzen dugu hori kudeatzen. Orduan zer gertatzen da, gero, eta diru gehiago sartu behar da, prebentzioa egitez arren. Orduan, gertatzen dena da, osasun mentalarekin gainera da, gero bebai, nik jarriko genero aldetik, ze nolako arazoak sortu ditu emakumeengan, ikusi dugulako gainera, ez bakarrik, gure karga mentala urteetan zehar ematen dana zaintzena inguruan hainbat eta hainbat erantzunkizunak gehitu egin jakuz adibidez
umeen zaintzen izan dela eta, askotan emakumeok egiten dugulako nagusien zaintza eta umeen zaintza, eta horrek ekarri dau adibidez emakumeengan osasun mentalarekiko igoera itzela eta bebai adikzio pilo bat, batez ere ansiolitikoekin eta antidepresiboekaz, eta bebai alkoholarekin lotuta, eta horretan adibidez inork ez dago ezer lantzen, eta askotan lantzen dabienak dira elkarteak. Eta ez lukete izan beharko elkarteek lan hori egiten adienak, baizik, eta azken finean dira, hori, ematen dutzegu dirutsu bat eurei kudeatzeko hainbat eta hainbat emakume, eta askotan emakume horiek adibidez erroldak ez daukienak eta osakidetza aruntzeko esaten jakiela heltzea, hainbat eta hainbat eroen goeragaitik, eta igertzen da, eta zelan emakume, adibidez, nik emakume izan da, zelan, nekatuta edo, agortuta dauzen, pilo bate eta horrek, jakin behar dugu zenolako eragina daukan gure osasun mentalan. Ni inguruan dekodazan emakume guztiak, eta eske ikuspuntu berdina daukagu sobrekarga, ja horretik zetorrela, baina pandemiak egin duena da, emakumearekiko osasun mentala hori estan daitea. Horrek ez du esan nahi, ez da bela gizonek bebai pairatzen, baina, gero, erantzunkizunak bebai, komunikatu egiten dira, eta hori ikusten dugu, adibidez, hori zelan bebai, genero sistema horrek arrakala, puskatu egin dago, adibidez. Ondo ikusten baduzue beste gai bat jorratuko dugu oraingoan. Kasu honetan, Pantearen beste alboan dugulako Aritz Alunda, Arostegiko plataformako kidea, 2017an auzitegiak bidea eman zion Arostegia proiektuari, Lekaro zen, Baztango herrian, herritarrak horren kontra mobilizatu ziren, hori gelditzeko helburuarekin, 5 urte geroago, aurten epaien aurrean ezeri behar izan dute 6 lagun, egongo egoera ezagutzeko, esan bezala gurekin dugu Aritz Alunda. Gabon, Aritz. Kaixo, Gabon. Aurreko astean izan ere Arostegiko proiektua gelditzeagatik deklaratzera ditutako herritarren kontrako epaiketa hasi zen. Nola joan zen, nola egin diozue aurre epaiketari? Bueno, deklarazio eguna ongi joan zen, goiz hotza izan zen, egia esan. Gero asetartez beti zaila izaten da jendea bertaratzea, baina bertan alda egun bat lagun bertaratu ginela babesa matera. Gero deklarazioen harina ondo joan zen, espero zutena, markatu baina haitzen du, fuerte. Entzuten duzu? Bai, barkatu. Bai, ondo? Bai, barkatu. Lasai. Oitza, deklarazioa ongi joan zen, ez dugu oraindik olako laburpen ofizialik egin, baina bai, egun bat lagun bertaratu ginei, babesa ematera, eta baita epaiketari aurre egingo diogu, herri bezala hasi ginen, talde handi bat bezala, eta hola segituko dugu. Azkenean, 6 pertsona horiek edo 5 pertsona izaten altziren, baita ni ere, beraz, denok elkarrekin egingo dugu aurrera bai. Arostegiaren proiektua pixkate guztiok ezagutzeko, luxusko hotel bat, golf zelai bat eta 200 etxebizitza baino gehiago erekitzean datza, Lekaro inguruko jauregi batean bigarren bizileku izateko, ez da, Baztango herriak ezetz izan dio proiektu honi hasieratik, eta, zuk onde guzu zeintzuk izan dira arrazoiak? Hori da, esate baterako, Baztan baiara bat da, badauzka 15 herri, proiektu hau batez ere Lekarozko herrian kokatzen da, Lekarozek badauzka 350 biztanle inguru, beraz askira imaginatzea, ez? Olako herri txiki batean nahi dute herri handiagoko bat egin eta horri lotu, 228 etxe bizitzekin, bertako jendea unitzei lurraldeak kenduz, eta azkenean euren boltsikoak bakarrik diruz betetzeko. Hau proiektu espekulatzaile bat da, behin maila honetan errandugun bezala pelotazo urbanistiko bezala jotzen dugu, eta hori defendituko dugu beti. Guk ez dugule nahi, gure lurrak
ebastea eta horren gainean edozein gauza egitea. Eta orain, gaur egun, arazo gehigarri bat badago, eta da PESISen bitartez tramitatu dutela, hau da, udalez gaindiko plan batekin, eta beraz, bertako herritarrei hitzare kendu zaiku gure iritzia zapuztuz. Beste alderri bat edo da turistifikazio prozesua, honek aurrera egiten duen bitartean, gaztek gero eta arazo gehiago dituzte etxe bat aurkitzeko. Bai, hori da. Baztan, hainbertze toki xelebre bezala, baditu erakargarria da, gero ezta turista gehiago dauzka, turistak behar dira, alden neurrian, eta euren presentziak pixka bat alde hortatik kezkatzen gaitu etxe bizitzarentzat. Alde batetik, bertako etxe bizitza berrien edo zarren prezioa igo du, eurek ere bautelako zinteresa bigarren etxe bizitza bezala idukitzeko, beraz horrek prezioa goratu du eta bertako hainbertze jendek ez dugu aukera hori diru hori erosteko, eta baita ere gaur egun badiran pisu eta apartamenduak haunitz apartamentu turistikora jo dute. Hau da, aukera gutiago badira apartamentu edo pisu horiek erosteko, baita ere alokatzeko. Azkenean gehiengoak eman dira turistentzat apartamento rural bezala. Orduan, bi gauz horiekin prezioen aldetik eta bestetik aukera gutxi badira gaur egun baztanen etxe bizitza bat egin edo erosteko. Baina, hau guztia edo ez da berria, ez da harrigarria, baztanen urteak daramatzazu erabaki eskumena aldarrikatzen, ez da? Bai, izan dadila gai honi buruz, aroztegiari buruz, azkenean, edozen gaia dela eta beti defendituko dugu erabakitzeko eskubide hori. Berdin du nun, ze azkenean herritarrek berak jakingo du zer den ona bere herriarentzat. Argi dago, ez dugula ere edozen gauz egingo, baina gu gara lehenengoak hor bizigarenak eta hor badakigune zer den ona guretzat. Beraz, beti defendituko dugu erabakitzeko eskubidea. Zein da Baztango gaur egungo abeltzaintza eta nekazaritzaren egoera? Ez naiz aditua sobera hortan ez nekazaria, baina errango nukeen geroztan gazteen gehiago badirela. Alde hortatik pozgarria da, olako proiektuak argi dago aroztegia bezalakoak ez dutela laguntzen, zetik barnean badira hainbeste belardi, pentze eta nekazariek erabiltzen dutenak. Eta, errango nuke ez dagoela gaizki, hobetzen aldela, baina aroztegia bezala badela bertze arazo bat, badaukagu bertze guda bat paraleloan erteko esate baterako, eta da enpresa multinazional handi batek Magna izanakoa nahi du egin Baztanen arrobi bat, eta arrobi hori aurkitzen da Baztango bazkaleku toki garrantzitsuenean. Hau da, horrek bai modu batean jarko duela zalantzan Baztango nekazaritza. Aipatzen dugu beti aroztegia, normal da, azkenean gori-gorian dago eta indarra mantzaio, baina jakin beharra da, hemendik gutxira, Baztanen gaur egun ere presente dagoena, badugu bertze arazo handi bat, eta da nahi dutela arrobi bat egin, eta horrek ekarriko dio nekazaritzari arazo koskor bat. Jakinta nekazaritza Baztanen lehenengo sektore bezala, badaukala indarra handia, ardatz nagusi bada guretzat, bai kulturalki eta bai gure bazterrak garbi mantentzeko. Eta amaitzeko Aritz, konteguzu pixkate igual orokorrean, orain izan duzuenaren arira, zer izango dira horrengo pausuak? Ikusiko dugu, azkenean guk epe motzean lortu dugu gure helburua, hau da obrak etetea eta gehiago ez suntsitzea nahiko egin dute, beraz alde hortatik hori lortu dugu, gero argi geneukan ere bai eurek errepresioarekin joko zutela, orain duten bezala,
eta ikusiko dugu, deklaratu dute, orain hemendik gutxira, edo ez dakigu zehazki noiz epaiketa izanen da, argi dago guk behin eta berriz erran dugun bezala ez dugula atzerat egingo, berdin du zehatrako den epaiketa hortatik, guk berdin segituko dugu, eta beraz zaila da esatea zer egingo dugun, orain hemen ez daude, gu alde hortatik kontent gaude, eta hola jarrai dezala, baina, momentuz orain euren urratsak segituko ditugu. Besterik gabe, mila esker Aritz gurekin tarte hau pasatzeagatik, eta gai horren nondik norakoak edo egungo berriak azaltzeagatik. Ederki, mila esker zuei. Gabon, agur. Baio. Eta Izar eta Carlos, hortik da zaudete, jarretuko dugu soazaldiarekin. Bai. Kasu honetan, eta, geratzen zaizkigun 10 minutu hauetan kasu honetan Usansolora joango gara, izan ere Galdakaotik bereizteko eta udalerri izateko militantzia antolatua orain, 34 urte hasi bazen ere, orain bai, galdeketa ofiziala egingo dute herrian martxoan. Prozedura uda baino lehen amai daitekeela dio udalak, entzun dezagun. Kasu moduen Usansolok nortasun sentimendu handia beti du, eta Galdakoren desanizioa lortzeko eta Bizkaiko 113 udalerri iziteko 30 urte daragu burruken, ezta? Guretzat, Usansolok desanizioa lortzeko azalpen bakarra daukagu, ezta? Borondate politikorik eza da, hori falta da. Osoko bilkura, baimena eman behar dugu memoriari, Usansoloko segregazioko memoriari, eta baimena eman behar dugu kontsulta popularra egiteko, betxatzen dugu, kontsulta popularra edo kontsulta ciudadana. Guretzat oso importantea da, momentu honetan gauden momentuan, eta udaletxak amaitzen duenean bere lanak, hau doa, lehen esan duten moduen, foru aldut dira eta batzar nagusira. Oso berezia da Usansolok ilusio asko dauka, beti eukin du ilusio asko. Hala ere, ez dirudi bidea inerraza izango denik, legediaren arabera gainera emaitza ez da loteslea izango, Espainiak atzera bota lezake, Izarra adibidez? Eta atzera botako dago. Osea, inolako pentsatzen dute, dinote, Madria hau heltzen bada, eta inolako interes politikoa eskualdeko edo estrategikoki ez badago inolako interes Usansolon, hala ere botako dago atzera. Eurak ez daude bere komunitateak edo provintziak zatitzeko funtzean, orduan botako dabe. Lan pilo bat egingo dabe, nik eskertiar moduen eta bakarrik esan aldiet aurrera eta eusteko, azken finean, inork etozko esan zer gura dugun esan, edo zure jarraituko dabe ala usuek bai egiten berdina, eta ingo dabe independiente. Urrengoak izan dira deizkotarrak, beti eskatu dabe bilbotik kontu. Orduan, botako gutxi. Eta gero gertatuko dana bat, zenzinean, egingo dabe hainbat lan, nik ez dut, behintzat itxaretena ez galtzea, eta euren ilusioa edo helburua egin bada, saiatu daitezala lortzen. Nik Bai, Carlos? Bai. Nik uste dute, alde batetik, ez azpimarratzea, zenolako garrantziak izan duen Usansoloko naia edo gogoa edo ere politikan, gaur egun Usansol herria udal gobernuan dago, eta aldaketa politikoa beharrezkoa behintzat bideratzeko 30 urteko afera bat, eta hori badaia elementu behintzat posgarria, ez? Eta uste gero Galdakulturalak egin duela behintzat egoki, hau da, lehenengo egin duen bat, ez?
behintzat ekonomikoki eta teknikoki viablea dela Usansoren senexioa gainera nik uste dut Usansoren konfigurazioatik badu zentzu bat ere bai, izatea ez da bakarrik nahi dutelako, borondateagatik, uste dute lurralde antolaketari begira ere bai, egokia dela modu autonomoan funtzionatzea inkluso. Lege espainolak agintzen duena 5.000 biztanle gehienbat jartzen du ikuspuntu ekonomiko batetik edo den bitartekoak, udal bitartekoak ondo aprobetxatzeko, eta kasu honetan, hobeto aprobetxatuko dira bitartekoak, Usansorak kudeatzen bada, erantzuten badu beste modu batean bere erdigunera. Eta horrekin batera, estabilitate teknikoa konponduta, edo bentsate bideragarria izan da, ematea hitza herritarrei, eta ariketa demokratiko normal bat, arrun bat izan behar zena egitea. Eta uste dute ongitorria, 30 urte eta gero jendeari galdetzen zaio, Usansolotarrek erabakitzen badute zen izan behar dena etorkizuna, eta ez esango biderreza, segurazki normalean demokratiko, ariketa demokratikoa egitea ez delako erreza, baina normalizatu beharko genuke, eta uste dute behintzate bide zuzena edo oso logikoa, eta espero dezagun udan egotea emaitza, eta ez egotea oztopo handirik lortzeko edo biteko nahi duena. Eta zuek uste duzu horrelako prozesu batek edo etorkizunean herri gehiago animatzen lagundu dezakeela edo? Bai, mesedez, eta lagundu bezala. Azken finean, nik uste dut, eta Carlosek esaten duen moduan, Espainiako gobernuari askotan ez, beti, beteten jako, demokrazia behar dugu, zer da demokrazia? Baldin bagoa zerdora, demokrazia da, biztanlegoari, herrialdi, emetera, aukera eta poterea erabakitzeko. Eta hau da, demokratikoki eta bere jokuan egiten aztama. Ira bidez, beti jartzen dut eta pizkatu baten emoten dit, nola Suizan adibidez egiten dira pilo bat referendum, baina edo zertarako. Eta niri kontatzen zizkiarenean, izan como, horrel pentsatzen dugu dana dela supermarabidezo Suizan, izango dituzte bere gauzak dugu, baina zuzendeari galdetzea zer nahi dauan, zertan nahi duen dirua jartzea edo gastatzea. Ze pentsatzen dugu, ez dakit non eraikuntza hau behera botatzea edo mantentzea. Ez dakit. Nik uste dut hori dala benetazko demokrazia. Eta bai, zabaltzen badau ate hori, beste herri bat, bilatzeko eta eskatzeko den desanexioa, independentzia eta gure gabiana aurrera. Carlos, ados izarrekin? Bai, baina ez dute nagoela elementu oso garrantzitsuan dela, udalerriak osatu ziren dela gutxi. Nahi dute, batzuk daukate egin ezatik baina beste batzuk, modu oso artifizialean edo kapitxosoak inposatu dira mugak ere gure herrian, eta hori ongi badakigu ez, batzutan muga pasatzen dara nunbaitetik eta ematen du hori aldatu zinarela, eta nik hori ez duela logikarik, ez du logikarik jendeak nahi badu modu batean bizi antolatu, baina baita ere hobeto bizitzen bagara. Beste modu batean antolatuta, askotan geratzen delako auzotxo bat geratzen dela bi udalerrien artean edo dena delakoa, zaka zentzurik mantentzea banaketa bat artifiziala edo ez duena mesedik egiten herritarrei, eta azkenean beto bizitzen bagara, bakarrik eta muga bat, dezagun, niretzako izan barko zen zer, beste gauzak igual ezin dira, bizitzan aldazinak dira, baina guk asmatu ditugun mugak ezin baditugu mugitu, hobeto bizitzeko, ez dakit, espezik moduan ez dakit oso horrek nola usten gaituen orduan.
eta animatzea hobeto bizitzera guztiei, eta aldatu barbaria mojoiak eta bugarriak eta mugak, aldatuko ditugu. Zuen bi mezu positibo eta barkatu animateko horiekin hemen utziko dugu gaurko sorazaldia. Gabon. Mila eskerrikote, Gabon. Eta zuek gogoratu, bihar hemen egongo garela berriro gaueko 9:04 gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Mila esker horregoteagatik eta Gabon.